Haupa ekipo, hemen gaude berriro. Eta bueno, pizka bat sartuko gara, lau beari dagokion bideoan, ez? Zer esan honi buruz? Laua bideoan erakutsi dut, ebaluazio bat egiteko instrumento bat leku batean, web app batean, ez? Eta hor leku horrek lagundu digu, ebaluazio bat egiten edo ebaluaziorako balio duen tresna bat. Kasu honetan zan batez. Orduan, hau ikusita, izan daiteke, nolabait, ez izatea zehazki hor eskatzen dana, baina orain bai saiatuko naz, laubean egiten, zehazki, nik uste dut eskatzen dozuena, ez? Bestean zan, pizka bat, beste baliabide bat, eta hemen ja nik uste dut praktikara eramango dudala eskatzen dozuena. Saiatuko naz, behintzat. Orduan, hau esan da. Berriro itzultzen gara, laubera, eta berriz itzultzen gara, erabiliteko Magic School app honetara. Oso interesgarria. Kasu honetan, egingo duguna da, eskatuko diogu laguntzeko instrumentu honi, app honi lagunduko diogu eskatzeko lehen erakutsi dizuet guztia en generador de rubricas, ez? Orduan, hemen nivel de grado, esan diteke edo universitario, edo personal profesional, jarriko dugu profesional bezala, Eta hemen erabakiko dugu zenbat kriterio nahi ditugu. Nik bost eskatuko dizkiot. Orduan, hemen zer sartuko dugu? Hemen emango diogu guk nahi dugun ariketaren rubrikak sortzea. Gero beste gauza bat izango da ebaluazioa, hori berandu egingo dugu. Egingo ditugu rubrikak, ez? Orduan hemen sartu beharko dugu zerbait. Zer? Orduan, hemen esango diogu, hemen sartuko diogu, eta hemen esango diogu, emango diogu prompta, edo agindua, horretan laguntzeko. Baina zer erabiliko dugu? Hemen nik badaukat, lau beharik eta ebaluatu, ez? Nola? Irekiko dut, ikusteko danok, zer dagoen hemen, ez? Eta hemen dago, nik azterketa batean, erabili dezakedan, zera bat, ariketa bat, planteamiento, hau da kontabilitaterako, ariketa bat, ez? La sociedad Montejurra adquiere y paga a través de un banco, 1000 acciones de sociedad, ez da erraza, ez da ariketa erraza. Se pide, realiza asientos correspondientes, eta hemen uste dut, dagoela hori da. Eta hemen dago egin da, ariketa egin dago. Se compra de acciones, 540, hau egin dago. Hau izango litzateke, zuzentzeko txantilloia, ez? Eta guk esango genuke, Orduan, zer egingo dugu? Eskainiko diogu, zera honi, hau, bi hauek, ariketa eta baita nola dagoen egin da, edo txantilloia, eta berari izango diogu, laguntzen egiteko zerak, esango dut, rubrikak, Orduan, hemen, ariketa hori, subir PDF, Orduan, hau ez da, ze hau lehen erabili dugu, azterketa bat egiteko, baina hain, hau ja komplexuagoa da, Orduan, lau be ariketa ebaluatu, hau sartuko diogu, Orduan, descripción de la tarea. Zer esango diogu? Leches. Realiza los criterios de evaluación
solución del ejercicio anexado arriba, sabiendo que la solución está en la segunda página. Vale. Berak izten bagara, rubrikaz jarriko dugu bagazpadan bebai. Hemen tildeak eta brillan por su ausencia, baina hau da bidea, ez? Orduan, hemen ez dugu ezer ja jarri behar. Eta, a ver. Bai, baina ez dakiz agatik. Vale, hemen dago. Asegúrate de incluir argumentos de apoyo como una categoría evaluada. Hau txiko dugu, hau interesgarria da. ¿Vale? Asegúrate de incluir argumentos de apoyo como una... Entonces, realiza los criterios de evaluación y rúbricas del ejercicio anexado arriba, sabiendo que la solución está en la segunda página. ¿Vale? Hau da, nik uste doan erabiliko nukeen prompta. Ez dakite, baten bat hobeago egon daiteke, baina nik hau erabiliko nuke. Bueno, emango diogu a generar, ea zer esaten digun, generador de rúbricas. Vale. Eta eman digu, ¿ez? Esaten digu. Esta rúbrica está diseñada para evaluar el ejercicio contable del supuesto de compra, valoración y venta de la acción descrito, con foco en la correcta aplicación de las normas contables y la precisión en los registros. Bai? Orduan, zer egin digu? Rúbrica para valoración de asientos contables. Vale. Registro de la compra. No registra la compra o registra incorrectamente las cuentas y valores. Registra la compra, pero con errores. Deficiente, aceptable, bueno, izango litzateke baloratzea, ez? Excelente, amarra izango litzateke, bueno, 7,5, aceptable 5, 2,5, eta bat edo dana delako. Bai? Ez que oso ondo hago. Hau izugarria da. Vale? No registra la venta, registra valores y cuentas incorrectas. Hemen, registra la venta. Hau, salmenta, ez? Salmenta... Gainera, hemen jartzen digu data eta dana. Data egokia izango litzateke jartzea hori, etortea, egotea, zera idazpen kontablean, ez? Orduan, iruditzen zait bikaina, oso na. Nire ikuspegitik, Hau egingo genuke? Ba, hau, le vamos a exportar, edo a copiar eta hau euskaratu, bueno, inditzazkegu, kasunetan erdaraz egiten nabil, da, egite hau euskaraz dagoela, baina bideoak eta egiteko, eta hor funtzionamendua aurrezteko, hau kopiatuko genuke, eta euskaraz pasatuko genuke, edo hori da. Kasu honetan, nik egingo duana exportar a Microsoft Word, bai? Exportamos. Hemen. Badaukagu hau. Eta gordeko genuke, vale? Reubicación, asientos, gordeko genuke. Vale. Baina hau ez da, hemen amaitu. Hemen, gure lana ointzen momentuan da, hau ebaluatzea. Badekogu ariketa, badekogu txantilloia, eta baditugu zerak, rubrikak, ez? Baina, eskatu nahi diogu laguntza adimenari, adimen artifizialeri eskatu nahi diogu laguntza, honetan laguntzeko. Naiz eta, bideoetan esaten dan, ez dakit, zein punturaino hau egin genezakeen, baina, bueno, laguntza izango litzateke, edo bigarren aukera bat, ez? Bigarren, baina, bueno, bagaz aurrera jarrituko dugu, ez dela betiko moduan, bideoak denbora jaten dizkit. Vale, orduan, zein bide dugu? Egin behar duguna da, egin dudana da, eman dian rubrika hau, bihurtu dut, ariketarekin, PDF batean, orduan, egin dudana da, ariketa,
txatilloia, bai? Eta hauek, eta los criterios, la rúbrica para la resolución, bai? PDF batean. Eta hemen, elementos de apoyo sugeridos, bueno, dana hartzen zaigu, ez? Dana hartzen zaigu, vale. PDF batean egin dut. Hori ez dut azaldu behar, suposatzen dut dana dakigula nola sortu PDF bat guztiarekin, baina dago, ariketa eta bestea. Orduan, ingo duguna. Erabiliko dugu, hemen ez dago beste kontu batean, kontu batzuk baditut, vale, eta, notebook erabiliko dugu, bai? Beste unean erabili genuen, izugarria da, bai, hau, eta sortuko dugu, ez? Eta subimos las fuentes, zer igoko dugu? Ba, sortu berri dugun, evaluazio frogetarako, lagoa ez, lau B esan dugu zala, ez? Evaluazio frogak. Hau ariketa zan, eta la rubrikak, eta evaluazio frogak esan dugu, sortu dugu la PDF bat guztiarekin, bai ariketarekin, eta guztiarekin. Bale, orduan, hau sartuko diogu. Eta bira, zelako makina dan hau, es que izugarria da. El texto describe una operación contable relacionada con la inversión en acciones a corto plazo, calificadas como activos financieros a valor razonable con cambios en la cuenta de pérdidas. Esan bezala, hau ariketa nivela igo dut, hau ariketa pizka bat klaserako gehiago izango litzateke, baina bueno, hau asaltzeko ondo dago, ez? Baina bai, ariketa zail bada, eta bueno, orduan, hau sartuta dauka, berak analizatu du eta badaki zertaz dagoen, eta hemen esan behar diagu zein prompt nahi dugun, ez? Hemen dago kita, ez? Orduan, galdet esango diogu. Imagina que eres profesor de formación profesional de y que deseas evaluar el ejercicio arriba anexado, teniendo el ejercicio la plantilla y las rúbricas. Haz la evaluación del mismo. Hori ni jarriko nukeen pronta, vale? Orduan, ematen badiogu, de acuerdo, asumo mi rol como profesor de formación profesional de administración. El ejercicio por esto trata de una inversión en títulos de renta variable con intención de vender a corto plazo, clasificada como activos de financiación razonable con cambios de pérdidas y ganancias. Vale. Identificación de la operación contable. 3. Nivel asignado. 5. Excelente. Justificación. Justificación. Y la resolución identifica de forma clara y precisa las 3 operaciones clave. La compra, la definición a 31... y el ajuste de valor realizado, más la venta luego, en el momento con registro correcto de asientos contables. Aplicación correcta de la norma de valoración. Justificación se aplica de manera rigurosa. Es una maravilla. Hau izugarria da. Izugarria. Ni bebai asustata. Eta gero